dira bai, bale harrapatzailea bikainak izan direlako. Horregatik, jarraian, bale nola harrapatzen zituzten erakutsiko dizuegu antzerki honen bidez. Amekaria, hau eta egon da nahian egotu zen bidez katabuz erabiliz, bale harrapatzen zituzten erakutsiko dizuegu. Balea, balea! Balea ikusten zuenean, sua piztu zuen eta kearekin herriari abisua ematen zuen. Sua piztuko dut herriterri abisua emateko. Sua, sua, balea! Guatu herriterri abisua zeira. Creería que era comida. Ni 14 peseta. Ni 15 peseta. Ni 17 peseta. Ni 18 peseta.
Niko gai peseta. Niko gai da bi peseta. Zantuta, berri txurutxatik.